marko juridikoa, Nafarroan Euskal Herren marko juridikoa da, lehenbizikoa esan beharrekoa da, marko juridiko zahar bat eta zaharkitu bat dela. Duela 40 urte diseinatu zena, orduko gizarte eta realidade politikoarekin, eta euskararen zabalkundeari erantzun baino, ematen du euskararen zabalkunde horreri oztopoak jartzeko jaio zela. Bueno, hortik ezaguna da, sortu dela hiru eremuko hizkuntz zonifikazio bat, nun, eremu ez euskaldunean, euskaldunek ez dituzten ia eskubiderik, dagoen eremu misto bat, eta hizkuntz eremu bat, euskalduna deitzen duguna, nun euskara ofiziala den. Gaurko jardunaldietan, bueno, ondorioztatu dugu eta adibide asko jarri ditugu, zonalde guztietan euskaldunen eskubideak urratuak izaten direla, eta inundik inora ez daudela bermatuak, eta uste dut hortik atera itzakegula hainbat ondorio. Juridikoki euskarak behar du beste estatus juridiko bat, eta horrek exigitzen du zalantzarik gabe legean aldaketak ematea. Baina aldaketa horiek emateko ere ikusi behar dugu zein den Nafarroako errealitate soziologikoa, horren inguruko datuak ere aipatu dira, zeintzuk diren aldekotasunak, aurkakotasunak, jarrera horiek, ez? Orduan nik helburuak markatuko nituzke bi maila horietan. Uste dut aldaketa juridikoek denbora gehiago beharko dutela, nahiko nuke kontrakoa izatea eta bihar estatus juridiko berri bat izatea euskarak Nafarroan, baina ez dut uste hala izango denik. Eta uste dut, bueno, pues, euskalgintzatik, euskararen mundutik ba, bilatu behar ditugula ere konplizitate sozialak eta euskararekiko dagoen aldekotasuna handitu eta dauden aurkako jarrera horiek, bueno, edo aurkako jarrera horiei buelta eman eta hor kokatuko nintuzke helburuak. Bueno, nik geldituko nintzateke parte baikorrarekin. Elementu, zailtasun elementu objektibo asko ditu euskarak eta euskalgintzak, baina uste dut badugula ere gogo kolektiboa, gurea den hori, guri nortasuna ematen digun hori defendatzeko, zabaltzeko eta aurrera egiteko, eta hori, bueno, euskaldunok badakigu auzolanean egiten, hori da hemen plazaratu dugun ondorioetako bat, eta nik horri heldu nahi diot, uste dut indar kolektibo nahikoa dagoela herri honetan, aurrera egiteko eta euskarak aurrera egin dezan.